Nabizi urrats handiak eman baino lehen urrats txikiak eman behar dira? Bai ez esango nuke, baina urrats handiak ematea nien ez kontziente, nik nire urrats txikiak ematen jarraitzen dut, seguraski beste norabide batean edo konturatu gabe ere, igual ibilbide luze bat egin dut, baina urrats txikiak ematen. Eta nola gogoratzen dituzu zure lehenbiziko urrats txikiaiek, dantza munduan, hasieraiek? Hasieran inertziaz joan nintzen, ez? Azkenean ere etxian kultur mugimendua beti bizitu izan dut, gurasoak kultur erakunde ezberdinetan lanean aritu dira, anaia ere dantzaria nun, orduan pixkat inertziaz hasi nintzen 6 urtekin. Eta gero gila, 6 urte, eta honezkeo 30 bat urte dantzan inguruan hortxe jarraitzen detela, eta luzaroan jarraitu ezala. Bai. Ja, veteranoa zarela esan dezakegu, 30 urte ofizioan. Esan daiteke. Bada pixkat, Badira batzuk. Eta esan daiteke zure ibilbidean bi zati daudela, bat kukai baino lehen eta besteak kukai eta gero? Bai, nik uste kukaien batez ere 2011-12 urtetik aurrean nik uste beste pausu bat eman genura kukaien, ez? Pixkat profesionalizatu egin ginen, ordura arte, gure lanbideak eta genitun dantzari guztiek, eta orduan urte hartatik aurrea, buru belarri sartu ginen dantzari ibilbide horretan, eta bai ez esango nuke. Nik egia da ere, dantzari bezala, interprete bezala, nahiko antzeko, naiz eta estenatokiak eta publiko aldatuen, nahiko antzeko bizitzen ditu dela, duela urte desente ereintza dantza taldean egiten dituen emanaldiak, eta gaur egun kukaien egiten ditudanak, ez? Baina, egia da, oi hartzuna, ezberdina dela. Eta nola izan zen pausu hori tradiziotik kontemporaneo dantza horretara joatea? Ez dakit, zela izan zen pausu hori? Zuetzako zaila izan zen, naturalki ateratako zerbait edo? Bai, egia da gure lehenengo ikuskezunetan ere, batez ere dantza tradizionala, beste janzkera, jantzi batzuk erabilita, musika ezberdinak erabilita, hasi ginela, baina gerora, hasi ginen pixka bat, proba moduan, ez? Ikastaro batzuk jasotzen, dantza garaikidean, irakasle ezberdinak, eta, pixkanaka gorpuzten juntzen noi ere. Gorpuzten, gure gorputzak ere, adaptatu beharrazulako, ez? Eta, egia da gaur egun, egia beste lenguai bat dula gure gorputzak, eman genitun urrats txiki guztiei esker. Eta bideo horretan ezagutu dituzue hango eta hemengo hainbat artista handiak, horrek mundua ikusteko modu aldatu dizu adibidez? Bai, dudari gabe. Kanpoan nazioartean ibilizarete eta asko ezagutu duzue. Uste azkenean, eta oso sorteko sentitzen naiz, azkenean munduan asko ibili gara, artista handiak ezagutu ditugu, estilo ezberdinak, lan egiteko modu ezberdinak, eta nik uste hori pertsona batentzat beti dela aberasgarria, kultura ezberdinak ere, eta nik uste horrek beti jantzi egiten dula bat, ez? Alain, 6 urteko mutiko txikiari esango bazenioke orain, dantzatik biziko zinela, munduan zehar dantzan ibiliko zinela, sinistuko zuken? Ez. Kera, dudai gabe, ez. Nik pentsatu ere enun iten, planteatu ere ez nuen egiten. Dantzara juten izan, gustatzen zitzaidalako, lagunekin aitzen itzalako, eta begira 30 urte beranduago, 6 urtekin dantzan itun kide horiek, oraindik nerekin dantzan jarraitzen dute, baina orain kukaien. Eta, amestu ere ez genuen egiten, ez. Gaur egun Zumaiako musika irakaslea zarela. Bai, hori bai, bertako musika. Titulu hori badaukazu. Musika eta dantza eskola, musika eta dantza, bai. Dantzan, musikan ez zer gutxi. Hori da. Baina bai, bertan abil, ja 8 urte bat edo badara matzatan, eta egia esan oso gustora irakaskuntzan. Nik uste ere urtetik urtera ni ere ikasten, zeinork ez digu erakusten dantza behintzan, dantza irakasle izaten, eta ni ere, nire trukotxoak eta bilatzen, nola dominatu umeak, helduak. Ikasleekin ere asko ikasten da. Bai. Nik nire ikasleekin ere asko ikasten dut. Batzutan konturatzen ezaren gauzak ere, ez dakit nola baita. Hori da, bai, eta nik alain irakaslea duela 8 urte eta gaur egunga, guzti desberdin, bai, hori da. Eta etorkizuna badaukagu? Gazteak ari dira eta aurrak ari dira dantzan, gustatzen zaie? Bai, badago arrobia. Nik egia pena handia dudala mutiletan hor hankamot gabiltza. Berdin jarraitzen dugu.
Jo, nik okerrago esango nizuke eta Bai, guzti, bai, nire garaia, bueno, talde handi xamarra ginean eta ondorengo belaunalditan ere, eta gaur egun, ez dakit, iruditzen zait, alderdi hortatik behintzat atzera indugula. Badaude dantza taldeak mutilik ez daukatenak, bakarrik neskak direla. Eta badakigu zein den arrazoia, Alain? Hortaz pentsatuko duzu ez da, zuek hausnartuko duzu ez? Bai, hausnarketak egiten dira, eta soluzioak bilatu ere, baino aurkitu behintzat ez dira iten, tamalez. Behar bada, zer da, jendea hasi hasten da, probatzen du, baina gero joan egiten da, edo... Bai, egia da gaur egun ere, aukera asko dagola, ez? Lehen futbola aipatzen genuen, baina gaur egun izan daiteke futbola, hip-hopa, ingelesa, musika, bai, baina bueno, aldi berean eskaintza berdinago mutilentzat eta neskentzat. Eta neske jarraitzute eta mutilek ez. Arrazoia? Jakingo banu, pena handia. Alain, dantzari izatea zoragarria da ez da? Dudi gabe, ez begia da, nahi asko eman didala, pertsona bezala ere iruditzen zait, dantzari egin naizen enean, hasi naizen enean, pertsona bezala ere hasi naizela, eta asko diot eskertzeko dantzari.